fa un dire che succede qua. Beti amets bat bezala, ez da egitea, beti profesionala izan nahi, azkenen ba, ez da ilusio handi indako, oza, ilusio handi indako paso honekin, entzat. Aparte nola, emengo talde bat dan, azkenen launek da azkego azkenen taldeen bertan, dana taldekide danak bertako geha danak ezaunek, eta beste giro bat, da, euskaldun giro hori ba, baita eskertzeko da, eta baita positiboa bentzat. Txikitatik amesten egian da, gure helburue, hori izan da beti, profesional maila aiatzea, eta bueno, aiau da, eta baina errespetue ematen doan gauza bat da, baina bueno, gauza kondoin eta ea zaitatzen den. Helburuk ikasten jotea, aldan lanik hoben aitea taldentzako, eta pozik egitzea taldeko jendea ez, azkenen hoxe da, nahi detena lan ondoin, bai, frantziko klasikak die, gehien gustoko zizkitenak eta Trobro Leon klasikoa bat eze. Ba, nik uste eta urten iritsi garaia aurrera pauso bat emateko garaia eta espero dut ematea eta, bueno, garaipen batzuk eskatzea agian ambizioso izate izango, baina bueno, behintzat burruko hartan egon eta konfirma hau ba, hemen egoteko gai naizela. Mm-hmm. Bueno, hor behar Frantzin klasika batzuk ondo datozkitenak eta hori xe hauzketa hor Trobro Leon Paizru txiki antzeko hori ba, gorriz markauta eta ikusko dugu ea irtetzen den. Aurretik gauza politiak egin izan ditut eta aurtenen nik uste ba, berriro ere gauza politio horiek atako ditutela eta bueno, espero dut urte guztin zehar konstantzie eukitzea eta da karrera politio egitea. Pertsonalki guztako ziten ez, aurrek urten bezala Asturiasen fuerte egotea edo Gaztelan Leongo itzulian gero ere Portugalgo itzuli guretzako ere importantea da. Baina, bueno, azkenen urteko karrera danak aprobetsatzeko moduko dira, beti egunero aukera bat, demostratzeko zertako gehan kapazak. Nire aholkue da, ba, lasai egotea, pazientzikin, urtea luzea egiten da, eta gu gauza daukeguna, kalendario polite, importantea daukegula, da, esan detena, behar bada irurogeita bost bat lasterketa ingurun bakoitzak horrituko ditugu, eta asko gazte dia taldean, hori, lasai joan barren dau. Berdez, bete barrizkia honor. Turreko kartera, eh? Zein ezekik?